Nire interbentzioa pixkat azaletik ungoa ez da denbora asko, eta pixkat bi partetan banatuko ez lehen da bizi prebentzioa, eta bigarrengo zati bat izangoa eskuartzioa. Maite gara gartu bini ebein entzun bilon, bullying edo eskola jazarpena, eskolak sortu ziren momentu beretiken da hola ez. Eta bueno, esan nuen, bueno, ba, guk ere ikusten ditugu egoera horiek egunero, eta batzutan ez dugu jakiten oso ondo nola kudeatu, ez dakit lehen edo gaur egunien gehiago edo gutxillo ematen da, baina seguru nago bintzat gero eta gehiago dakigula ikastetxetan, gero eta formau gaude, gero eta baliabide gehiago eskaintzen dizkou, eta gauzak eduta hobeto egiten ditugula, ez? Gusten bullying kasu ezkara iristen dira gutxi batzuk izan dira zorionez, asko ala ere, baina tartien egiten diren hainbat interventzioi esker, egunero ikastetxetan ba, ez gila gehiagoa juten, ez? Ordu pixkat gure lana izaten da alde batetik prebentzioa, eta hor pixkat elkarbizitza eta ezkidetza plan batzu da azkeu, pixkat marku ematen jo bena, arautegi bat dakeu, araut gutxi eta argilek dazkena, ez ikasturte hasieran gela guztietan ikasliekin pixkat hori landu egiten dira, behaien araue jartzitue, gelako araue, behaien juteiek pixkanakako kontzintziatzen txukun bat emateko ze arau behar dituen, eta arauek modu positiboen ulertuta beti ere, ez? Zailatzen gara ikastetxeko girue goxue izeten, danak partaide izeten, etorkinentzako harrera plana, bai, udaletxekin batera indana, ikastolako komunitatea osatzen geruta gehiago saiatzen gara, ez? Danak proiektu baten inguruen lana egin dezagun. Egunerokotasunien tutoretza plana modu sistematikoen lantzen saiatzen gara. Eta hor tartien, ba, adimen emozionala gero eta garantzi handio dake, ez? Ba, norbean emozio ez jabetu, bai? Identifikatu zer sentitzen dut, itze jarri, eta ulertzi, ez? Momentu honetan zer sentitzen denik, ez? Amorru, edo mine, edo frustrazio edo dana dalako. Eta horrela laguntzen digu besti ere nola sentitzen den ikusi, ez? Zorionez, ikastetxetan azken urte hauetan kontura egu geha, bai? Arlo kognitibu lantzeko arlo emozional, alderdi emozionala eta soziala ere ba, landu inberdila, ez lehen hori jo egual kognitibu egin batek genion, eta hori ikustea, ba, arlo kognitibu garatzeko beste bi alderdi horiek ere, bai? Ondo landuta egin berdila, bezala ezinezkoa da. Era berien gatazken ebazpenerako estrategiek lantzen ditugu, kostientekera gatazkak etengabe daudela, ez, bizar emanetan beti egoten diela, eta hor da, bueno, gauzatxo batzuk egiten die, ba, belarri eta alkiaren txokoa, ez, ba, ez nahiz sartuko betegi, kontratuek sinatzi batzutan ikasle batzuki, ba, gatazka dazke benien, duzoi ejartzeie, ba, pixkat behaien gezkak edo adirazteko, taldeko esilue lantzen saiatzen gea, ez, eguneko gelan, ikaskera kooperatibuen landu ez, talde lanak egin ez, elkarri lagundu ez, uste dut giro hona da taldietan, beretan irakasiek saiatzen alin baiek giro hona mantentzen gela hortan, bullying kasuek edo jazarpen kasuek asko gutxitzen dira, ez. Jolas kooperatibu ere garrantzik ematen dio, lehia ikar gutxitu, alkar lagundu, danan artin helburua mankomune zen eta bueno, ba, ez da nahi emo irabazle eta galtzainei, tratu honak zer dien, bai, eta zer ez dien, ez, askotan ikuste ditugu ikasgie, ba, behan imiztegile, ez, ba, ostia, marikon, nola erabiltzen ditu behar, ba, lasai askoik, inoengo kontestotan, ordu pixkat hori ere, bai, ba, behan jabetzi, ez, askotan, ez hori normala da, nire etxien, ba, hemen ez. Ez ez esaten ikastie baita ere, ez? Ba, zume asko ez dakile ez ez esaten ikastie galdun duin berritu balde hortatik, ez? Formazio ere gerutak gino, ez? Ba, irakasliek fiskanaka formatzen nahi geha, gurasuek, ba, bueno, tartek egiten ditugu zerbait. Anistazu den trata ere, geruta anitzo dien gure ikastetxiek, ez? Arraza, religio, herrialde desorinetako, bai, umi egiten duen lana, familiekin, eta, bueno, hau, aberastasun bezala ere ulertu lehizke, ez? Eta aukera bezala, eta pixkat hori lantzen dugu, lantzen saiatzen gara. Eta eraberien, espazikin antolaketi eta metodologia ere pixkanaka aldairez, ba, uste dugu, hundei aurre egiteko, ba, baliabide gehiago ditugula. Hau esan da, uste, bai, gauza asko ondoi ditugula, baina, oraindik ere, gauza asko ditugula hobetzeko, eta, bueno, gaurko
egun honek ere lagunduko dugu pixkat ditzadatxo bat ematen eta gehiago implikatzen ere gai honen. Eta bigarren gozatile da eskuartzie. Ba, Mikel Dita. Dos minutu. Bueno, gurean akaso hipotetiko bat edo zerbait iristea nien, ez? Ba, normalien gurasun izeten dira, irakazliek errazutan bai, jasotzen ditugu familio horiek, saiatzen garen zuten, behaiek esaten diguena, bai? Jasotzen dut, lasaitzen saiatzen gea, eta azte gara, piskat, behaketa, zaintza eta informazio bilketa bat esatzen, ez? Piskat, behatzen dugu ikasle hori nola da hor, erasotzaile hipotetiko horiek abert zer egin deben, zer egontan, noiz gertatu da, piskat, informazio biltzen, ez? Ikasle hori, bai? Babeste saiatzen gea, eta piskat, aleku arriskutsuk izan behar dintzenak ez, jolastokile komune, pasabidea, piskat, kontrolau edo, bueno, ba, gehiago erreparatzen dira, ez, egora egin. Kasurik egenetan, olako zeduzea aktibatzea da nien, bai, pasabide horiek desagertu egiten dira. Beste batzutan, aktibatzea gara nengu, desagertu ez dira egiten, baina nolabait ez zutau egiten dira. Ja, zail, uri, zailtasunek, suposatzeizku ikustie, dikazbine kontura egitea, eta, bun, piskat orgeratzea, baina nolabait izkutu, ez? Orduan, gu jarraitzen duen bidea da, pixkat hori, gurasu betortzez aizu dugunik, informazio bildu ostian, berritze gunea eta ikuskaritzai parte ematen ditu, eta zuzendaritza eta aholkularien artien, ba, pixkat ikusten da informazio hori zertan datzan, ea badaun gurine ez da hon, eta horren inguruen, ba, erabaki egartzen dugu, ez? Eta gero protokolo bat badao, eta protokolo hori martxan jartzen da, edo izan jartzen, ez? Kasu brigadienetan protokolo ikizta irikitzen, baina, bai, protokolo iriki edo ez iriki, danetan, gela hortan edo, ba, lan plan bat edo ekintza plan bat prestatzen da, eta piskator lan bat itzea, ez? Bai, biktimikin, erasotzen ikin, eta gela guztilekin, ez? Eta, hemen, aipatu nahiko nuke... Lasai, ondo. Noriko? Ahalduntzen bali maitugu, piskat indartzen bali maitugu, horiekin lan bat ditu aldin bat, benetan olako egoerak egoten dienien aurre egiteko, aurre edo, bueno, esateko mentzatez, gai bali maia, ba, uste, pausu handi bat egingo denikoela, ez? Nei, eta kezkatzen da piskat, ematen pizugun egoeratan, familien botatzitu ben mezuen behaten semea da bai, da, olako egoera bat ikusitagun, zu alde, zu erzen hortatik ez da zure kontu hori, piskat, ez zaite sartu hortan, ez? Eta uste, hori guraso dut guztio nahi dugu gure semea labantzako honena, baino, falta zaiola, ba, bueno, gutxi jenez hori ikustean mazu gero zailoz milakaz nirei zer gertatu da, alba lima ez dute, bai? Biktimei lagundu, edo erasotzailei aurre egin, ez? Piske zailo die, pausozko agakun berko genuke, baino, uste, aurrera pausua handile emango genuela, ez? Piskat, komunidade ineztie, ez, alkarrekin ez die, gero eta gutxi joan batea, bakarkien zeuzea ikustezu eta nola niri ez den bestaldea biltzen, eta psikatro bako dinamikak area gauten gureko genituzke, ez? Ba, tribu kontzeptuen edo, ba, aipatu ez. Eta gero beste puntuak, ba, nahiz eta gu lan handileen eta saiau, eta gero, komunikabili, zinema, ez? Ba, endoko eragineen edo, ez? Ba, azpeitira etortzen dut maztak izan pelikula, bai? Bullying, gora aipatzen duna, eta nengo, ba, umegeinak ikuste aldin dabe, ba, gure lan hori, ba, pixkat, kontrarrestan dut, ebes, orduan, ba, implikatzitu da, ba, kan hori, eskako nilek eta askotan ikastetxe egiz, eskatzen zaitu guen bera gauza, eta ala da, gure lan adie, baino, eta pixkat, beste eragileek ere, ba, arte hartu, eta, baina.